Duela bi aste erretegiren kontuak aipatu genituenean, esan genuen, eta berak ere aipatu zuen, erreportajeetan, atxikia erabiltzen zuela, harrika egiten zuela. Gero, kendu egin zuten, arma nagusi hori kendu egin zioten. Eta pilotazale batek baino gehiago eskatu diguzue aizu eta atxikia hainbeste aipatu duzu eta ez aldaukazue, atxikia zertzen erakusteko irudirik, aspaldiko kontuak dira, Euskal Telebistak lehenbiziko partida 83an eman zuen, eta begira, hauexek dira dauzkagunak. Arroi jo duzue hori, eta Lajos kontra, hortxe pilota jo duen hori. Eta hor ikusten da, nola egiten zuten, ze mugimendu egiten zuten, pilota Lajosek gainera ikaragarrizko bihurritu ematen zion gorputzari, sekulako behartu ematen zion gorputzari, eta arma ikaragarria zen zalantzari gabe, Juan Mari. Bai, nik arroien partio asko gaunun, eta orun epok izana harrik egu, eta azkeneako arroio zan esentzile, zateana, esentzile. Baina goia beste pelote batzu zartu zien da zikin duintzan. Azkeneako zan hartu... Imitatzaile asko izan zen, baina haren parekorik ez? Ez, alagoik ez. Arroiona zan, zan espetakular. Ni agoratzen dut, ni mutikosko horra, ez autu nun hori anramaizetan etorri zen. Beraz alutzen, hogetan konta joatzen. Hogetak lezizu, ogizun berotzen izala, eta beraz alutzen, antxe zauen jende hartin de partio joatzen. Ni honitzen ikusten, egon itzen gallinerun azkeneko punten egon itzen. Da akordatzen egin lehenengo aliz, harrik egin zunin, jata karne gallina ardeaz ezateana, egin impresizu intzien, da horrein akordatzen. Bani zure kontra ikusitanago arroio. Bai. Zu irukotean zinela, Bergaran. Bai, balike. Baina nik beharekin asko... Zuek aixe irabazi zenuten, Ansolak, atano 12garrenak eta 13garrenak. Aiek aixate bakizu, aiek trapozu zin da. 83. urtean izan zen gure lehenbiziko emankizuna eta garai hartan puri-purian zegoen atxikiari buruzko eztabaida. Etzen alde batek bakarrik hartutako erabakia izan, enpresak, federazioak, pilotariak, denak tartean ziren, eta hainbat bilera egin zituzten, eta bilera horietan zenbait erabaki hartu ere bai, atxikia ez zuten gauetik goizera erabat ezabatu, pixkanakako kontua izan zen. Bilera haietan hartutako erabakien berri, Pako Arriaranek eman zigun. Guk horri batzuk errepartiko ditu partidu gauretik esan da zer dan atxiki eta zer estan. 4 punto dauz atxikia oin bentzet debengatuta dauna. 4 adie sakatu ezingo dala inez motibolea, azpitikan ezingo dala hartu motibolea, eta manifiesta retención, esaten dan erderaz, manifiesta retención bolea o motibolea. Horretik izango dia, juezak jasoko diena eta falta esango duena. Eta pilotaria konforme ados aldaude reglamento honekin? Bueno, pelotariak hemengo juntetan ongera uixe urte betien, eta reunitu danetan egon dia pelotariak, eta pelotariape konforme gelditu dia, con el artículo 44 konforme gelditu dia, da oain muestrarako hilen 12 hasiko da kanpenatua, daia hasiko gara kanpenatu reglamentu berriekin. Orduan zuk uste duzu hemendik aurrera joku garbia ikusiko aldugula? Nik uste dut, joku garbia, jenti jakin biko dau zer dan joku garbia eta zer dan estan. Lehengotan, pentsauko du, dana lehenbeze dala. Nik uste dut ez, asko garbituko dala bai. Javier Meaurio Galdezka eta Pako Arriaran, pilotari handia izana eta gero enpresen ordezkari, azalpenak ematen. Atxikia desagerra zizuten, batzuek esaten dute oraindik, bolea guztiak ez direla garbiak izaten, baina erakutsi izkizu egun horiek adibiderik oberenak ziren, adibiderik oberena arroio zen, eta ark ere ikusi duzu zer egiten zuen. Beraz, hortik atera kontuak zer nolako aldaketa izan den, eta zein beharrezkoa zen atxikia kentzea pilota erabat ondatzen eta degeneratzen ari baitzen arekin. Apustuak herri pilotalekuz pilotaleku era askotakoak egin izan dituzte. Hankazpitik jokatzen ikusi izan ditugu, txapapea libre dela ere bai. Azpeitean orain dela urte asko bertako bi gizonek harrika jokatu zuten, baina harrika erabat harrika pilota hartu
eta gero jaurti. Hemen dituzue, ja ordurako adin puska bat zuten gizona gainera, eta begira, beheko posturan nola astintzen duten pilota, eta gero jokaldiak eta ere egiten dituzte. Azpeitiko frontoi txikian hartutako irudiak dira hauek, ordurako ja txukunduta zegoen pilota, berrituta zegoen frontoi txiki, eta hortxe, bi gizon elkarri apustua erronka bota batak, besteak onartu, eta biparetak eta denetariko jokaldiak eginez, hemen dituzue. Eta guk gure lankide batek, Juan Mari Etxeberriak emandako bideo zahar batean, bideo VHS zahar batean egorteta geneuzkan, eta pentsatu dugu, tira, bitxikeria gisa eskaintzeko garai egokia zela hau, aurretik atxikia aipatu dugunez, hala eta guztiz atxikiak eta honek ez daukate zerikusirik.